Kaixo, ni Maili naiz. Ni Harrerako familia bizi naiz, eta Antxon da nire anaia, Harrera familiako anaia. Maila etorri zan gure etxea, zanin txiki-txikixe eta ordutik ona, nik arreba badauket, eta bestela ez nunekiko olako arreba. Nire hori izan dio izateko. Onda, Antxon. Eta etorri da gaur gurekin... Hane pirata. Kaixo, ni hane pirata naiz. Zer moduz ondo? Bai, gu ere bai. Ni beraien laguna naiz, Maili eta Antxonen laguna. Eta ni dakizuen bezala, elkartasunaren pirata naiz. Eta elkartasunaren pirata naizenez, Harrera familiak ere gurekin ditugu. Elkartasun taldea izenekoan. Eta ni beraien laguna naiz, eta gero, parkera joango gara piratetara jolastera, baietz? Bai. Beraiek anaia arreba normalak dira, baietz? Batzuetan asebetzen zarete, bestetan pos-pos izaudete, Eta zaba izan behar du numarraru. Batzuetan jendeak esaten du, arraroak izango zaretela behar bada. Ez que jende asko bestaki zer dan Harrera, baina Harrera gugea, ez da Antxon? Eta, bada hori, famili bat, ez que amonak esaten du, Amonak esaten du, familiak lorea bestelakoa direla, mila koloretakoa. Batzu dira handiak eta kolore bakarrekoak, eta beste batzuk, mila koloretakoa. Eta diferenteak batanak. Eta anak polita. Tukitxo. Bueno,